jarri hemen. Nahi zure balsa. Ba, oso altua da, jarri deike Antxonen Eia, lekuan gu baita. Antxonekin ohituta gaude, baina zuk ere zeman neurtzen duzu, Iker? Ba, hortxe, pare bat metro hola. Antxonen jiran, gutxi gora bera. Bai. Zer moduz, Iker? Ondo, guztua. 21 urte, bakarra falta 22-ako. Bai, laizter. Eta dagoeneko gauza asko lortu dituzu? Bai, guztua, esan lortutakoekin, baina, bueno, espero lortzeko abandik handigo izatea, ez? Bere, bi txapela importantenak, ja badituzu? Bai, hala da, ez? Ematen do errez bideo baten ikusita erreza dara, baina, bueno, horren atzetikan, ba, sufrimentu handie dau, entrenamentu asko dare, eta bueno, segiko domendikan aurreare bai, hola, ez? Urrengo helburu, urrengo lorpena zein duzu, amets, Iker? Ba, bueno, beti gustatu izan zait burukoa, ez? Oain ikusita, binakagotikan, ja kanpo gaudela, bueno, buruko heldu beharko diogu. Zu betianik ibili izan zara pelotan, Iker? Bai, txikitatik. Haitek esatezean eoskor ban nintzela, eta, bueno, 3 urtetatikan, frontoian nahi nula jun, eta hor duztikoan, gaur arte. Eta ordutik, alegia, hain txikitatik hasi eta goraino iritsitakoan, batek ze sentitzen du momentu hortan? Ba, bueno, ikara arrizko poza, ez? Egi esan txikitako amets bat goiz betetzea gauzo behar bat da, baina, bueno, saiatu behar da, ez? Behin ametsa lortuta gero ere, beste helburu batzuk jartzen eta horri eusten. Ze, gogoratzen dituzu, ez dakit adibidez lehendabiziko txapela, bueno, lehendabizikoa esan nahi dut ja maila importante batean. Buruz burukoa irabazi zenueneko une ura. Ondo gogoan daukazu, argazkiren bat horrela bereziki burura behin da berriz etortzen zaizuna, edo? Ba, bueno, egi esan nahiko kaotikoa izan zen, ez, irabaztea, eta badakit, bueno, etxen kuadron dauket, nire lehengusukin besarkatzen, diario askoko portadan aterazan argazki hori nahiko gonegi izan. Eta hurren urtean binakakoa Beñatekin irabazi zenuen finalura? Bai, uare harra izan zen, Beñat aspalitiek lagune eta bueno, behakin olako gauza importantea lortzea, netzak gauza oso politi izan zen. Eromena ez da, ze halako batean, eta denbora oso gutxian gainera Euskal Herrian izar bat bilakatu zinen? Bueno, izarra ez da egit, ez esan nahiko aldatu zait bizie, ez duen espero hain azkar aldatzea, baina, bueno, esan guztuan hau indakokin. Nola dara bazu hori, alegia kalean eta jendeak zu ezagutzearena, eta... Bueno, ondo eman behar da, ez? Azkenen egunerokotasune bihurtzen da, eta bueno, jabak izuzerra bezun, ez? Eta, bueno, alde hortatik ameintzet, badaude momentu, igual agobiatzen zeanak, baina, bueno, bestela nahiko lasai bizikia futbolistain konparauta. Bigarren buruz burukora iritsi, eta zuk bat ere presiorik edo sentitu zenuen, lasai atera zinen, bigarrengo txapelketara? Bueno, saiatzen ze aldan lasaiena ateratzen, ez? Baina, bakizu, bueno, lehen urteko txapeldune izan da, presioa hor daula, eta, bueno, hala da, ez? Azkenen, saiatzen zea, zure egunerokotasun hortan, bai prensa aldetik, bai jende aldetik ateratzen, baina, bueno, berriro final bat aiatzen baldin mazea, eta, bueno, azkenen ezinezko hortik ateratzea, eta, bueno, nahiko zaila da egizan, Irabazteko gosea joaten da, pasatzen da adibidez? Ez. Nahi behintzet ez, egizan, saiatzen naiz, ez? Helburu berri jartzen, bat abeste, baina, bueno, nik alde hortatik egingo problemik ez dauket, ez? Asignatura pendiente dauket, lauterdikoa, eta guztuago litzaieke hor baita, bueno, zehose politia. Zein da Irribarriak irabaziko duen urrengo txapela? Ez dakit, jakingo banu, apuestu ere botako nuke, ez? Baina guztuago litzaieke, buruz buruako behintzat ondo preparatu eta ondo aiatzea. Bere garaian, gaztetan, orain ere gaztetan. Gaztetan, ez hola esan da Mateo. Horregatik ez dut gaztetan esan, Gaztetan, ekixekin. Saskibaloian ere ibili zen? Bai? Eta gainera ondo, saskibaloian ere. Hoi pratuko nuke banik. Zergatik erabaki zenuen azkenean bat edo beste? Bueno, erabaki barra zion, ja, denbora eta entrenatzeko denbora eta ez duken, eta egia nahiko zai izan zen, ez, erabaki hartzea, baina ikusi nun pelotan futuro hobean eukela, eta aukera gaion eukela nire bizi ateratzeko, eta ikusita ez, pelota bakarkakoa dela, eta saskibaloia talde kirol bat, pena hundi eman ziten, ez, talde kide guztea, baina nik uste erabaki hon hartu dugula. Ze taldetatik pasatzen jen besteak beste, saskibaloi jokatu nun ordiziko talden, txiki-txikitatik, iraurgine bai, partidu batzu jokatu nituen, entrenamentu batzu nituen, Gipuzko eta Euskadiko selekzione 2 urtetan jokatu dut, eta lagun asko inditut, hori da importantena. Hor ari gara ikusten Iker Irribarria 13-14 bat urte dituela. Hala! Saskibaloian jokatzen. Hori noiz eta nola zen akordatzen zara, Iker?
Hoi usteet minikopa dala, Bilbao Basketekin, aukera emantzea Bilbao Basketek baiekin minikopa jokatzeko. Osa, Bilbao Basketen ere jokatu zenuen? Bai, bueno, minikopa bat, ez? Txapelketa txiki bat, eta bueno, ez genuen ikeragarrizko maila eman, baina bueno.